Horrela aurreragoaz, legealdiko plan honetan hartutako konpromiso nagusietako batekin, getxo mugikortasun jasangarriaren erreferente izatea. Mugikortasun pertsonaleko ibilgailuen eta ibilgailu motordunen arteko bizikidetza ahalbideratzeko, hirigune osoan 30 km/h gehieneko abiadura ezarri ondoren, orain Bizkaia zubiaren plazatik Neguriko gasolindegi doan eremu batean hiri eraldaketari ekingo diogu. Zugatzarte etorbidea oso osorik hartuko du. Hau baita Getxoko gune berdeetako bat. Guzti honen helburua zera da? Ibilgailuen trafikoa moteltzea, segurtasuna areagotuz, zarata eta ingurumen kutsadura murriztea, oinezkoei espazio gehiago ematea, eta bizikleta hiriko hainbat tokitara iristeko garraiobidea izatea, bidegorrien bitartez konexioak areagotuz. Trafikoaren berrantolaketa jasotzen du proiektuak, zirkulazio lasaiagoa izan dadin. Horretarako, 5 biribilgune sortzea planteatzen da. Honako bidegurutze hauetan. Bat, Algortako etorbidea, Harriluze Ereagako errepidearekin. Bigarrena, Labanzada Zugasartearekin. Beste 2 biribilgune Lertegi eta Pinar kaleen artean. Eta 5. biribilgunea Aretako etorbidean Andres Larrazabal kalearekin. Gainera, bi noranzkako bidegorrien sarean aurreikusten da trazatu osoan. Kasu batzuetan beste bidegorri batzuekin konektatuta eta etorkizuneko loturekin lotzeko aukera emanez. Espaloiak zabaldu egingo dira eta argien eraginkortasun energetikoa hobetuko da, kontsumoa 45% aurreztuz.